Kaixo nere super txiki eta super familia, zer muzo dute. Guazen entzute aktiborako gako batzuekin lehenengo. Kontakto bisuala eta gorputzarekin arreta. Utzi egiten ari zaren hori eta entzun. Presentzian egon. Pantaiak utzi, mobila utzi, ezeten aurrari hitz egiten duenean. Eta ez zuzendu. Emozioak baliotu behar ditugu garrantzia kendu gabe, ez esan ez da inbesterako, hobe esan, hau ikusten dut garrantzitsua dela zuretzako, kontaidazu gehiago. Galdera irekiak egin, zer da egun osotik gehien gustatu zaizuna, edo nola sentitu zinen hori pasazenean. Emozioak izendatu, lagundu aurrari identifikatzen, ematen du triste zaudela parkera joan ez garelako. Bai? Entrenamendu hau egiten, egunero egiten, ikusiko ez du gauzak nola hobetzen dian. Kontaidazu.